modu zaudetela, baina dantzan dakizuena bakarrik sartu, bale? Eta lainoen artetik gora eskuratu zen. Bazeukatenez botereatan, bazutenez iritzian, sorginak ere egin zituzten, historian da bitxian, gaur egun aldiz altxasukoa, tamanadako auzia, inork baldaki mende hauetan, non galdu den justizia, non galdu den justizia. Biarra bada beste, batzuk erretzeko, baina gaur gau bat dugu, denok gozatzeko. Plazan hainbeste bildu gerala tarteko, gertu daukagu sua, ta dena kompleto, urteko gau motzena luze bihurtzeko, urteko gau motzena luze bihurtzeko. Ekainako 23, gau honetan gabon, gaurkoan larunbata, izarrei zorion, ea suari txispa, apu
Gizon